eskerrik asko etortzeagatik, eta, bueno, ia denok ezagutzen hauzue, baina, bueno, Zurin Etxanoe naiz, sustatzen duen unibertsitatea.net atariko koordinatzailea, eta, hasiera emango diogu, txiokatu zure tesia 6 mezutan lehiaketaren, 4. edizioko sari banaketa ekitaldiari. Eta horretarako, lehenengo, hitza emango diot Kepa Sarasolari, buko zuzendariari. Txiotesia lau, Euskal Komunitate Zientifikoa existitzen da, eta UEU, unibertsitatea.net, horixe bultzatu nahi dugu. Vale, unibertsitate.net hori bultzatzen ari da. Eta guk daukagu alde batetik profesionalak eta beste batetik ikerlariak. Profesionaletan aurten egin ditugu 11 jardunaldi berezi, arloka. Eta ikertzaileekin buruan daukagu maiatzean ikergazte egingo dugula eta oraingo txiotesia. Ikertzaile gazteei erronka zaila ematen diegu eta eurek hartu dute erronka eta 54 tesi bihurtu jaso ditugu. 19 emakumeak, 15 gizonak, jakintza arlo guztietakoak, ekonomia, hezkuntza, literatura, filosofia, hizkuntzalaritza, informatika, matematika, arkeologia, genetika, mikrobiologia eta bar. Oso esparru zabala. Beste alde batetik, nondi datoz? 8 unibertsitateetako jendea daukagu txiotesian. UPV, Nafarroko Unibertsitatea, Unibertsitate Publikoa, Unibertsitate Bordeaux-Montaigne, Lleida Unibertsitatea, Barcelonako Unibertsitatea, Valentziako Unibertsitatea eta Norvegiako Unibertsitate Artikotik ere jaso dugu tesiak. Zabala. Eta beste alde batetik zenbat ikertalde asko, 18 edo. Hor dago Actic Tenalia, IK4 Ekerlan, ISA taldea, GPPAC, Europa eta Mundu Atlantikoa, Development, Biology and Genomics, Zuzenbidea eta Giza Genometa Katedra, Pleistocene to Present, eta bar. 18 talde desberdin, 34 persona, 18 persona desberdin. Hau da gure helburua. Jende guzti hori trinkotzea, biltzea, eta euskaraz bizi ahal izateko, euskaraldi garaian noski, euskaraz bizi ahaltzeko ere unibertsitatean, gai akademikoetan. Besterik ez, azpimarratu ere, aurkeztu diren tesien artean, heren bat, 126 tesia aurkeztuta daukalaia. Irabazleekin gabiltza. Besterik gabe, eskerrik asko parte hartzen duzuen guztiei eta aurrera, saioa. Eskerrik asko, Kepa. Irabazleen izenak eman aurretik, mahai inguru bat prestatu dugu, mahai inguru parte hartzailea. Sare sozial analogikoetatik, sare sozial digitaletara. Irten zait. Eta horretarako, laukote bat igoko zaigu ona, holtzara, eta Ainhoa Latatuk gidatuko du mahai ingurua. Ainhoa Latatu doktorea da mikrobiologian, eta horrez gain UEUko unibertsitate eta ikerketa esparruko arduraduna ere bada. Eta, Igo Laurokona eta Ainhoak egingo du guzti honen aurkezpena. Eskerrik asko Zurine. Berak esan bezala UEUko langilea naiz. Eta naiz ikertzaile latente edo pasibo edo ez dakit oso ondo esperoan dagoen ikertzailea bebai, ez? Azkenean nire ibilbidea edo nire formazioa ikerketarena da bebai, eta horretan oinarritutan etzako plazer bat da txiotesia edo ikergazte moduko proiektuetan aritu alizatea, ze horrek ematen dozte aukera
lehiotxo hori berriro ere apur bezabaltzeko, ikusteko ikertzaileak zer egiten ari diren, eta apur parte sentiduteko barriro be, nire ikertzaile zena hori, ez? Nik uste dutena gainera ez dala galtzen. Bueno, baitziotesiaren lehiaketak eta baita be ikergaztek, bi helburu oso nabarmen ditu, eta bat da ikertzaileek egiten duten lanari ikusgarritasuna ematea, eta bestetik ikertzaileen arteko harremanak euskaraz erreztu ahal izatea edo baldintza egokiak emotea hori gertatu ahal izateko, eta baita be jendarteari dagokionez hori ere euskaraz egin ahal izatea, ez? Azken urteotako sare sozial digitalen agerpen hori, IKTren garapena eta abarrek, ekarri du bebai gure jarduerak nolabait aldatzea. Bai informazioa jasotzeko orduan, baita be informazioa emoteko orduan, baita be gure harremanak egiteko orduan, ez? Eta apurbeta hori aztertzeko, bildu gara laurok, eta planteatu dugu apurbet gauza harin bat, ez espero hemen terrible, baina ikusiko dugu apurbet zin izan da garapena, ez? Eta horretarako hori. Hemen daukagu Jesus Mari Txurruka, eta nok ezagutzen duzue, pentsatzen donik, bera irakasle eta ikertzailea da EH1, 1960 urtetik, eta esango neuke bere garairako aurreraturik egondan pertsona bat izan dela, bai pertsonalki eta bai ikerketari dagokionez. Eta horretarako datu bat, 1980an bera izan zen Balsetxeko kidetako bat. Balsetxean parte hartu zuen. Ez badakizue zer den, gero zerbez hartuko dugunean, galdetzen diozue, eta seguro nago pozik... Pentsatu dute ekartzia, baina azkenian ez dute ekarri. Horrela aukera dakazu gero horretaz berbaiteko. Gero dakago Itziar Garate, eta irakurriko dut Twitterrean bere perfilan zer dakan jarrita. Beradeko jarrita, Zarautzetik Bilbora doan euskalduna, Lurretik Artizarrera doan astrofizikaria. Beraz, astrofizikaria da, Marie Curie Unibertsitateko ikertzailea izan da, eta egun EH1-ari da lanean, zientzia planetarioaren taldean, bai? Eta azkenik Raquel Gamito dakagu. Eta Raquelen aurkezpena ere Twitterrekoa irakurriko dut. Beradeko jarrita, IKTak eta hezkuntza formulaz maite minduta, burua erabiliarren bihotzarekin lan egiten dut beti, EHU, ikesi eta ueukide. Eta horretan ikus daiteke sintesiaren maitale ere badala, eta gaineratu aldotena da, badaki dala gaina lagunen laguna dala. Gero Itziar Garatena zer gehiago gehituko dut, seguro zerateatzen dela gehiago. Hasieratik hasteko, hasiko gara Jesus Marirekin, eta gaur egun garena, edo zer garen ulertzeko, edo zelan funtzionatzen dugun ulertzeko ere, pentsatu dugu interesgarria dela jakitea ere aurretik, gure aurrekoek ere zelan funtzionatu duten, ez? Eta horretarako Jesus Mariri deitu genion bebai, eta egin genizkion hainbat galdera, eta berak prestatu du bebai bere aurkezpentsua azaltzeko zelan funtzionatzen zen gukain nerrez egiten ditugun gauza batzuk, oindala 30 edo 35 urtez. Ezke guk orain segundotan egiten duguna, lehen seguro nago askoz denbora gehiago ematen gendula. Eta adibidez, informazioa aipatzen genduna lehen, bai jartzeko harremanetan, bai eskatzeko artikulo bat, bai kolaborazio bat hasteko, izango zala zer askoz luzeagoa, ezta? Nire denpora kontatzen hasi baino lehenago, zuk esaten duzu, mantentzen duzula zure ikertzaile zena hor gordeta eta hor orduan zara ikertzaile enlatatua. Bueno, a ber, ja ikusten baduzue
uste dut biologoak izan ezarren fenotipoa zer den jakingo duzu, ez da kanpoko itxura. Orduan ja, nila zaharraren fenotipoa daukadanez, ja beti deitzen daute halako gauzetarako. Orduan hor gaude paleo UEU-ko hori prestatu genuenan, hasi ginean UEU-n idazten eta bar. Bai? Orduan ja, nire rola ja asumituta daukat eta el abuelo cebolleta eta kontu kontari gauza zarrak esaten eta horredan hori, ez da? Urrengoa. Baina zindagizuet, enaizela paleora joango, kontatuko ditudanak izango dira Billon Franco era. Orduan ja da, Franco hilda geroko gauzetara mugatuko naiz. Badauzkat lehenagokoa kontatzeko, baina ez daukat astirik. Bota. Bueno, kontua hasten da, ziurazki zuek ezagutuko duzuek, gazteok zarenok edo, igual entzun duzue inoiz, honek Suarezek egin zuen, oman zuen erantzuna, horko Paris Matxekoak galdetu zionia posible zan irakastea euskeraz eta katalanez eta bar, eta zen una pregunta idiota. Osa, topa idazu bat, kapaz dena horretarako. Bueno, orduan, erronka hori, horrengoa, pizkatxo bat nagusiak zaretenok ere ezagutuko duzue hau zankaja laboraleko hori, propagandarako erabili zena, eta hau denok ezagutuko duzue, Jose Ramon Etxebarria, nola hasi zen, kimika nuklearra ez, baina fisika teorikoa azaltzen bai. Bueno, jakina, hau da, B mailako titulua eman zionean Bilasantek Joserrari, esan ja titulu duna, doktorea oraindik esan, baina titulu duna bai pasan. Nundik gatoz edo ze baliabide genuzkan erronka hori, Suarezek emandako erronka horri aurre egiteko? Bueno, behira ezazu esentzu ziren gure baliabideak, hoi ez ziren gure hiztegiak. Gure hiztegia zan, hau, halako bat, en dialekto bizkaino gipuzkoano, eta gero bestea 77ko apirilean Xabier Quintanak atera zuen bere hiztegi modernoa. Bota. Hau, da hurrengoa? Bueno. Orduan, pas hau, ze hau, gaizki antolatu dut, dirudienez. Bueno, venga, orduan, hiztegi kontuak, hitzak faltatzen zitzaizkigun eta bar, ezta? Orduan, nun argitaratzen genituen edo nun agertzen ziren? Orduan, Anaitasuna aldizkaria zuetariko baten batek ezagutuko du, eta, bueno, hemen argitaratu zen, bota, garapen hitza. Denok ezagutzen dugu eta denok pentsatuko duzu aspaldikoa dela. Bueno, 1979an Jose Ramon Etxebarriak proposatu zuen aldizkari horretan garapen hitza. Ze hor genbiltzan desarrollo, developamendu eta desarrollo aurrerabide, bilakabide, sekulako desastrean. Orduan bera proposatu zuen garatu garapen eta horrek aurrera egin zuen eta gaur egun gazte bati galdetzen bai zuen nola esaten den desarrollo euskeraz, zalantzari gabe 1989,9 esango dizue garapen. Bueno, 1989an inok ezekien nola esan desarrollo. Bota. Bueno, gero beste gauza bazan, hemen ikusten duzuen moduan, bada hilebete batzuk beranduago, uztailean, bota, hemen nik eukin duen problema zan, muestra nola esan. Ze hori ere ez genekien euskeraz esaten. Eta hor zeuden gazteleraz muestra, frantzesez antillon, eta bestearen sample, esan hitz internazionala, orduan bilatu behar zen, eta Eta orduan, bueno, ni proposatu nuen Joserrak pizkatxo bat animatuta lagin hori, eta gaur egun entzuten baduzue ETB-en eta horrela, eta lagin eten zen. Bale, bota. Baina, bueno, horrela genbiltzan, hitzak asmatzen eta nun argitaratu horiek eta ez euskeran, ez ezer, aldizkari, astekari batetan. Bueno, hauek ziren hiztegiak, klaro, hasi ginen hitz batzuekin eta gero ja, ikusten duzen bezala, 1979 eta 80an ja uzei martxan zegoen eta fisika eta kimika izan ziren, atera ziren lehenengo hiztegiak. Premia handiena hor baitzegoen. Bueno, bota. Nola
idazten genuen, eta hori, zuek gaur esango duzu, Warren idatzi, eta orduan, zein zan, eta Ainuak esaten du, eskezu daukazu barraskiluaren martxa, eta ez, ni daukat barearen martxa, baina ikusiko duzue, azken batez, nundi gatozen, eta ze martxatan egiten genuen lan. Bueno, hau zan, idazteko, idazmakinan, eskuz idazten genuen, eta bere oharrak, eta hori ikusten duzen bezala, konturatzen bazarete hor, lauki horren barruan dago asterisko bat, izartxo bat. Pasau? Eta gero, hau da, izartxoak atzean, zeneukan esateko, gero ja, makinaz pasatzen dudanean, garbitara pasatzen dudanean, toki horretan, hau txertatu behar dut. Gaur egun, kursorea pini, eta idatzi, eta ja txertatuta geratzen da. Balen, bota. Gero ja garbitara pasatuta. Hau da, baina eskuz, eta hau da Joserraren letra. Joserra garbi idazten du, eta bai, bota. Gero ja, klaro, ni ja Joserrarekin eta zuzentzera. Joserrarekin zuzentzera. Eta makinaz idatzita, txukun, eta benga, zuzenketak egin da gero, eta gero ja, bota. Baita ere, grafikaren bat epinin nahi bazen nuen, hartu paper milimetratua, bat, biru, lau, bosei, eta puntua, hemen raka erregela, eta gero kalkau, rotrina, eta bota. Bueno, hau ja da garbitara pasatuta, eta hau ja bidaltzen zenuen, kasu honetan, El Correora bidali nuen artikulua eta bar. Baina, karo, hau El Correon baten batek pasatu behar zuen baita ere makinaz. Bale, bota. Irudiak, kasu honetan esate baterako, ez dago eskanerrik eta PDF eta hartu, paper zebolla, traste hori, kalkatu eta gero ja rotrinarekin eta hori, orduan bareen martxan, bota. Baina, arata guztiz ere, hemen ikusten duzue, argitaratu genuen ekologia eta hori, hemen Iruñan egin zen lehenengo UE1, bota. Segitu genuen martxa berean prozedura berberarekin liburuak argitaratzen, eta hemen, taldeak nola antolatu eta hori, normalean izaten zen, lianteren batek liatzen gintuelako. Kasu honetan, gehienetan, Jose Ramon Etxebarria zen, eta hor dauzkazue, Joserra hor dago bezua igeltzututa, han UE1, futbolian jolasten partidu bat lagunekin, alako sarrera, bortitzen bat, eta orduan, ezagutzen dituzue. Bale, bota. Hau da, nola egiten genuen eskariak. Esaten zenuen, nahi dut artikulu bat. Bilatzen zenuen paperean, bilatuan, current contents, kepak edo ezagutu duzu. Orduan, hartzen zenuen, kopiatu eta hor daukazue, elbidea eta bar. Eta orduan, berak kasunetan, behira zazue, eskatuta azaroan eta 6 hilabete berandu jasota artikulua. Orduan, patxadas egin behar zen kontua. Eta behira zazue hau, kuriosoa da, esaten dit, parkatu atzerapenagatik, eta eskerrik asko horren beste zigilu epintzeagatik, horretan, zenik zigiluen bilduma egiten dut. Bedelak epiniko zituen peseta bateko zello pilo bat olakoren bat, eta, harremanak, horrelakoak, gainera, Indiatik artikuluarekin bidali zuen hori esan ez hori, bai? Beste kasu batzutan jentea oso legala zen, orain artikulu argitaratzen duzunean ematen dizute baimena PDF-a bialtzeko. Baina lehen editorialak ematen zituen 25 separata eta listo. Gero, nahi baduzu gehiago, orduan erosi, ordaindu. Eta hemen honek esaten zuen, behiratu, ez dizu bialtzen artikulua, ez dauka eskubiderik, oso legala da, eta ez du fotokopiatuko. Eta bialtzen dizu, sorry, ez dauka fotokopiarik, baina, ala eta guztiz ere bazara, bidaliko dizut, eta bale, bota. Hori ziren gure. Artikula topatuta gero, bialtzen zen duen onerako fitxa bat. Betetzen zen duen nore eskuz, eta atzean epini helbidea, bialdu, eta handi 6 hilabetera, etortzen zen artikulua. Nora eskara izango baren hori, ohituta gaude martxa honetan lan egiten. Bale?
espazen nuen hori lortzen, bueno, egiten zan, bibliotekara joan, hemen departamentuko zuzendariaren sinadurarekin eskatzen zenuen artikulua, eta handik hilabete batzutara, bazetorren British Library-tik hori, bale? Bueno, hola zan, beti zan hilabeteak, bale, bota. Faxa, zelako inventua. Ja esan bakarrik testua, baita ere irudiak ere bidali zenitzaken. Hori esan ja, bueno. Eta hemen ikusten duzu, ja baneukan plantilla bat eginda, eta orduan betetzen zenuen eta hori ikusten duzu. Zenbat horri, 18. Bidali, pin, eta handik urrengo gunean edo lakoren bat, eskatzen dizu. Jo, eske papera amaitu zitzaigun eta orduan bakarri zati bat daukat, mesedez bialdu, berriz, martxa horretan, bale, bota. Hau berriz dago, bai, bota. Pasau? Bueno, argitarapenak, hemen ikusten duzuen moduan, irakurtzen baduzue jatorrenetarikoenekin, hor, nik ondo bidali nuen, baina, klaro, hor, handaitasunakoak berriz pikatzerakoan, hor sartu zuen nintzen bat. Orduan, nun argitaratzen genuen? Hemen esate baterak hau dago, handaitasunan argitaratuta, eta, bueno, artikulua, hor, grafikak eginda, eta bueno, zientzia atalaren barruan, bale? Bueno, hemen baita ere, gauza txirenea denez bareekin lan egitea eta barraskibekin eta horrela, etortzen dira, batzutan, kasetariakan, galdetzera hori. Bai, eta orduan hemen, parkatu, bueno, eta el frenesí de la vida de los limacos. Bale, benetan frenetikoa dira, bizi moduan, bota. Bueno, hau zan, beste artikulo bat, hau eskatu ziguten El Correon, hau Pello Salaburu kantolatu zuen oran El Correo, eta euskeraz argitaratzeko artikulu batzuk, eta bueno, uegun eman duen ez hitzaldia, gerra kimikoari buruz, eskatu zidaten artikulu, eta hor daukazue. Hoi dira, zelan da, liburutik fotokopiatuta eta pegatuta, bota, irudiak. Bueno, harremanak, oporretan edo harremanetan, bueno, gaur egun, oporretara zoazte, zuen kamararekin, eta benga, jotake, benga argazkia bialdu igon ez dakin nora, eta bota. Hemen, handik, bai, etorri eta gero, handik 3 urtera, eskatu ziguten hori, nola eman kontu zure bidaiena? Bueno, hemen argitaratuta, hemen Peruko bidaia, eta hurrengoa da, Kabo Nortera, Norkapera egindakoa. Parkatu, aurrekoa, hemen ez da ondo ikusten, baina Zaldibitakoarekin joan ginen, eta ikurriñarekin, bueno, orduan, justo orduan legalizatuta zegoen, toleratuta zegoen 76an, eta Parisera sartu ginen ikurriñarekin, eta joan ginen araño ikurriñarekin. Oso ondo. Neurrian. Nola eskara izango bare martxako hori, bale? Bueno, bitu, bare martxan eta noraino iritsi garen, ez? Bueno, ondo. Azkenengo inzizua, Mikel Zalbide denok ezagutuko duzu, edo gehienok ezagutuko duzu edo alakoren bat. Bueno, nondik gatozen jakiteko, berak kontatutako anekdota. Hasi zanean euskerako klaseak ematen, esan zuen, bueno, ni Mikel naiz, eta hori, eta nik jaka dut, eta Oye, Mikel, ¿por qué unas veces es ni y otras nik? Muy interesante pregunta. Ni idea. Ya preguntaré. Azken batez da hori, lehen, gaur egun, zoaz mutiko baten gana, 4 urteko mutiko baten gana, eta galdetzen diozu gauza bera, ez dakit, baina ondo esan, Holanda, eta listo. Mikeli galdetu zioten, eta gaur eskualtzen dian dago. Horre litzen da. Bueno, ezin da aiztu aurretik eginda lan guzti hori eta iritsi garen tokira bebai honi esker.
Eta orain, danok apur betere eragiteko buruari eta jakiteko Twitter zer den eta txiotesia zer den eta danon artean ingo dugu ariketa praktiko bat. Horretarako, eskatuko izuet ateatzeko zuen mugikorrak, zein behar dugu galdetegi bat. Galdetegia ingo dugu Kahoot aplikazioarekin. Wifi-tik? Bale, sartu behar zarete kahoot.it. Bai, Kahoot bilatzen badozue Googlean, lehenengo esteka agertzen dana da kahoot.it. Hori sakatu behar da, eta hor sartu horko kodea. Ez da erregistratu behar, ez ez, bakarrik sartu kodea, eta zuen nika, ez izena. Zuek aukeratzen dozuen ez izen bat, bai? Eta hemen joango gara ikusten, ia norbaitek lortzen dauen, momentuz ez. Jairu bai, Botxo, Begonauta, Pantxi, Animo, baten bat gehiago, venga, lau, emateu hemen gameluen jolasean gauzela, abator bosgarren da. Venga, baten bat gehiago jolasteko danon artean. 6! Baten batek ez dau lortu ondino? Bale, itxarongo dugu apurtxu bet. Ez? Bai? Animo, lortuko dozuela. Bai? Baten bat falta da? 8! Bueno. Petatzen. 9! Bale. Baten bat gehiago falta da? Hasiko gara, orduan, galdetegiarekin? 10! Ja, zenbaki borobila. Bagoaz? Venga, aurrera. Aukeratu behar dozue, dauz behatzi galdera, da egongo dira 4 aukera. Aukeratu behar dozue zein dan zuzena, bai? Orduan, noiz sortu zen Twitter eta zuzenaren kolorea sakatu, bai? Denbora mugatua da, ez bilatzeko Googleen. Bueno, 6, oso ondo, venga, hurrengora. Pantxi denbora egitzien tardatu duena. Zenbat euskal Twitterlari daude, Twitterrean? 8.000, 12.000, 2.000, 500. Zortzi mila inguru, 5 asmatu dozue, Pantxi dándolo todo, dana emoten. Zenbat txiolarik parte hartu dute txiotesi lehiaketaren 4 ediziotan, 4ak batuta, 4tan. Venga. 152, 217, bik bakarrik asmatu dute, 217 izan zuzena, Pantxi. Pantxik bazekien. Parte hartu duten txiolarien artetik ze portzentaia izan da emakumezkoa. Emakumeak, 132, 18, 43 edo 43. 143, oso ondo, 7. Pantxi. Da gero koldotxu, Ander, Alabai eta Anes. Gertutik. Txiotesiko 3 edizioetako saridunetatik zenbat izan dira emakumezkoak. 183, lehenengoa 100, 100, 150, 100, 6tik 5 emakumezko edo gehienak. Danak zeren ondo. Haupa. Venga, Pantxi eta Ander hor jarraika, koldotxu, animo. Zenbat ikerketa talde, unibertsitate edo ikerketa zentro aipatu dira txiotesia 4ko txioetan. Ez dotan irakurriko. Danak zeren ondo. Lehen gainak kepak aipatu be bai, pista egon da hor. Haupa, Pantxi, Ander, koldotxu.
83027 eta labai. Zer da nortasun digitala? Interneten identifikatzen gaituen ezaugarri multzoa da, online eta offline garatzen da, Raquel Gamitoren ikerketa gaia da, edo komunitate baten ohiturak eta ikus molden araberakoa da. Dana dau ondo. Aupa. Pantxi, irabazle... Zurrunbiloak misteriotsu izaten jarraitu nahi duela dirudi. Non irakurri dezakegu hori? Joseba Sarrionandiaren poema batean, Itziar Garatek Txiotesia Lehiaketan idatzitako txio batean, Tolosan irakurritako horma esaldi bada, edo Iker Jimenezen 4.000 urteko programaren promoan. Itziarren txioa da. Zergaitik galdu genuen zakilezurra? Hautespen sexualaren hipotesiaz azaldu daiteke, Jesus Marik egindako elkarrizketa baten oinarria da, Twitterren Edu Lartzagurenek zabaldutako txioa edo la pérdida del hueso el pene ere sarean entzun daiteke. Dana da ondo. So, Pantxi, the first one, ondoren koldotxu eta azkenik 83027 zenbakidun lehiaketariak. Bueno, seguramente... Bueno, gauza batzuk, seguramente batzuentzat ezagunak izan dira, beste batzuk ezain beste, iruditu jatzue Itziar, Raquel. Datu interesgarri batzuk, ez? Batetik agian Twitterra hereneguneko kontu bat dela, ez? Txiotesian gauzela, hau da gure tesiak zeitziotan Twitter hereneguneko gauza arraro honetan, zer ekartzen du burura? Nik adibidez ez nekien Twitterra 2006 urtekoa zanik, eta hain gazte izateko zenbat euskal txiolari dazkaun ikusteak, ni postu naiz. Hombre, jakin nahiko nuke agian Euskal Herri osoan dazkaun txiolari guztietatik 8.000 horiek zenbateko portzentaia edo ez, baina nik uste nuena, baina asko zenbaki handiagoa da, eta nahi ikagarri postu dit hori jakiteak, adibidez. Bere sumapen esaten du hori, maiztasun batean ibiltzen diren euskal txiolaria direla. Orduan, bueno, aldeko jarrera bat badakatela behintzat. Berdina. Bai, edo, bueno, emakume portzentaia bebai, ni harritu nintzen erdita erdi, gero musaridunak... Bai, nire aldetik hori ez dakit datu zoragarri bada. Gaur egun oraindik ere emakumeek oztopo asko ditugu, baina ikusten da indartsua garela, eta arlo akademikoan ere indarra hartzen ari garela, eta hor gaudela, behintzat esaten hemen gaudela. Bai. Eta azkenik sarearen kontua, ez da, Kepak ere aipatu du, ikerketa taldeak, unibertsitateak, Euskal Herrikoak batzuk, baina beste hainbatez, horrek ere badaka zer esan, 33 txiolari, baina 19 ikerketa talde, 8 unibertsitate... Nire ustez oso esanguratsua da, gainera aipatu dute, ez diala bakarrik hemengo unibertsitateak, kanpokoak ere, eta ikustea azkenean leku guztietan gaudela, leku guztietatik euskaraz lan egiten dugula, eta hori ere postekoa da, eta 18 aipatu dianak. Nire ustez asko gehiago daudela eta komunitate hori potentea dela, ez? Eta ikusi da txiotesian, baina ikergazten ere horren isla da. Eta nik gainera nahiko nuke esan, halakoiko ekimenek edo txiotesiak aukera ematen digula hori ikusteko. Gauza bada zenbat euskaldun dagoen kanpoan eta sare egiten ari garen, baina gero ez badegu erakusten hori edo ez badaukagu aukerarik hori apreziatzeko, ez da ikusten, ez dakigu. Eta horrelako lehiaketa txiki batekin ere begira konturatzen gea zabalduta gaudela eta ez gaudela hemen kontzentratuta bakarrik. Zuri Jesus Mari, zeruditu jatzuz, hau edatuek. Asko gara, gitxi gara, aktibo gara, barea bezain eferbestente. Frenetiko. Horretan, ni niretzat mundu hau erabat arrotza da. Komentatu nizun nik
jaso dut nire bizitza osoan tweet bat konfundidutan, nik ez da nondik etorri izan eta bar, eta sartu nintzen, eta faxez, jaso zen. pam, eta bueno, beralaxe aspertu nintzen, esaten, zenbat memelokeria esaten nintzen, jiji, gaga, kar, hemen, ez da, tak, fuera! Eta kitxo, ya ez dut, inoiz gehiago. Bueno, baina ikusten dudan moduan, nahiko interesgarria da, ez da? Itziar eta Rakelek biek hartu dute parte txiotesian, txiotesia baten eta txiotesia 3. Zuei zerk bultzatu zintuen txiotesian parte hartzera? Hombre, niri bi gauzen kombinaketak. Alde batetik nik ez neukan ordura arte Twitterren konturik, orduan pixka bat ate hori zabaltzen zian eta Twitter zertzan eta txiokatzea zertzan eta jakin min hori baneukan. Eta bestetik, tesi munduan zaudenean, nik uste zientzialeari gehien hoi beti, baina tesi momentuan are gehiago zuk azaldu nahi dezu zer da, eta zure gaia gustatzen zaizunean behintzat, eta aukera hori izatean, aprobetxatu behar dut, eta aldan gehien zabaldu, eta aldan jende gehienari esplikatu zer egiten duten, orduan, aukera garanta eta aurrera. Eta, nire kasuan, alde batetik, esango dut, ia behartutan egoen, gurekin dudan loturaren gatik, baina bestetik pixkat niretzat izan zen erronka bat. Zuk esan duzu, oso sintesi gaitasuna dudala, baina hori lortzeko ariketa asko egin behar dira, eta txiotesia olako ariketa bat izan zen. Zure tesia 6 txiotan laburtzea da, sintesi ariketa, ez dago besterik, erronka hundiena. Eta nire ustez egin nuen, aliketa oberen, eta gainera gif pila jarri nituen, hori ja... Hori ere galdetu behar nizuen, gaur egun sare sozialetan bakarrik ez, baina ohitu gara beba informazio asko modu bizualean jasotzen eta ematen ere, ez? Azkenean asko zuzenagoa da, arinagoa da, eta oso harin iristen da beba gure burmuinera informazio hori. Ze pisu daka zuentzako irudiak eta horrela komunikatzeko gaitasunak zuen prozesuan, ez? Ikerketaren prozesu horretan, ze ikertzen dozunean ere, fasez berdina pasatze dituzu, eta ja bukaera aldera sintesia egiten dozunean, eta ze garrantzi eman diozue? Nire kasuan, funtzionatzen dut pila bat irudien bidez, eta adibidez ez bakarrik gifekin, hori Twitterren oso ondo dago, baina ja serioa idatzi behar duzunean, agian ez da hain serioa. Baina, azkenean grafiko bat hemen gelditzen da, infografia bat hemen gelditzen da, eta zerbait aurkeztu behar duzunean gaur egun olako totxo bat idaztia ez zara iristen, ez? Orduan, bai prozesuan informazioa jasotzerakoan, bai hori emaitzak adierazterakoan irudiek duten garrantzia gero eta handiagoa da. Nik uste dut hori dela irudien bidez komunikatzea da gizakiaren forma ohikoena, jatorrena, behiraz paleoegun, paleolitikoan irudiak egiten ziren. Erdi Aroan eta dotrinan nola irakasten zen, entzun da, baina gero katedraletan eta pintatzen zirenean dana irudiak eta jente analfabetoari irakasteko modua irudien bitartez da. Orduan, sasoi batetan, uste dut gehien bat irakurrita ikasten genuela, baina uste dut orain zuek egin duzuena da, bueltatu egoera naturalera eta da irudiak erabili gauzak ikasteko eta hori dan hori. Orduan, guk esaten du, eske hori danak dira irudiak, ze liburutan eta umien liburutan danak dira irudiak. Joan zaitez Erdi Arora eta behiratu katedraletan ia dauen idatzita dauen margostuta, ezta? Orduan, hori uste da naturalena da irudien bidez. Bai, irudiak askartasuna emoten dau, baina sare sozialek ere bapatekotasun hori eta askartasun hori ere asko erresten du, eta orain dela egun gitzi
bueno, Itziarrek kontatuko du hobeto, ez? Baina aukera ematen digu hainbat bizipen ere kasi minutu zero horretan, ez? Bizitzeko, a tiempo real, denbora errealean bizitzeko. Bai, astelenean gaueko 20:53 ni hor negon Twitterren Insight Martera nola iristen den ikusten eta tuiteatzen. Eta nasako touchdown confirmi entzun nuen momentuan nik Twitterren touchdown. Así que bai, askartasuna da hori berehalakoa eta aukerak ematen dizkizu mila. Baina bueno, horrek bere alde txarra ere badauka, ze azkenean jasotzen dituzunean mezuek nasatik, esatik, Itziarren kontutik eta ez dakit zeinen kontutik, azkenean batzutan ere bai kolapsatzen zea, ez? Baina bueno, eskuragarri askoz informazio gehiago daukau, askoz bapatekotasun handiagoa daukau eta orduan bai jasotzeko eta bai emateko. Osea, nik adibidez, nik Twitterren 2 kontu ditut izatez, pertsonala nirea dena, baina gero Zientzia Planetarioko taldeko Twitter kontua ere nik eramaten dut. Eta azkenean da pixkat estresantea ere bai, lan hori, jasotzerako orduan zer filtratu eta zerrez, kideei zer esan, ze berri dauden agentzi guztietatik, astronomia elkarte guztietatik eta bar, eta ondoren guk egiten dugun guztia ere bai divulgatu, edo gu enteratzen gehan ekintza guzti horiek divulgatu, kontu horretan gainera iritzi pertsonalik eman gabe eta bar, eta orduan, ardurare bada eta pixkat kontu handiakin egitekoa, ez? Orduan, azkenean pixkat saturatzen zea, bai kopuruagatik eta bai daraman ardura edo responsabilidadeagatik, nire aldetik behintzat. Ezakite zure ikerketa gaia ere bada, labur-labur ze irizpide, ze pentsatzen duzun gai honen inguruan? Baina ja, nortasun digitalari dagokionez, eremu digitala gure bizitzaren parte dela, egon behar gara, beti ere ondo kudeatuta eta ondo pentsatuta horren erabilera, hori txikitatik landu behar dela eta ikasi behar dela, hori dela nire tesiaren asmoa, eta oso garrantzitsua dela kudeak eta estrategiak. Bai jasotzerakoan, bai ematerakoan, nola jasotzen dugu momenturen batean muga batzuk jarri behar dituzu eta adibidez tesiarekin zaudenean niri gertatu zait, jaso eta esan, onaino, hemendik aurrera hasiko naiz idazten, ze bestela ez naiz inoiz hasiko, eta ematen dozunean ere, pentsatu behar dezu bitan ere zertan ari zaren. Ideia interesgarri asko, espero do gero jarraitze honetaz berbaz, amaitzeko indogu esperimento bat. Zelan Jesus Marik ez zuen ezagutzen Twitterra, eskatu genion bere ikerketa lanaren zatitxo bat zei txiotara ekartzea, eta gero lagundu diogu hori Twitterrera ekartzen, gifa jartzen, traola jartzen, eta honelango gauzak eta eskatuko izut? Nik 142, 143 karaktere galdetu nuen ia tarteak ere kontutan hartzen ziren eta baietz. Eta orduan, kasuren batetan kendu behar izan duen azkenengo puntua, ze bestela 143 baino gehiago ziren. Hori da nire esperientzia bakarra. Bestela merituak eurena dira. Etorri hona. Ikusiko dugu zure ikerketa. Irakurriko zuzuk edo nik? Bare frenetik. Hemen dakagu Jesus Mari Txurruka biologoaren ikerketa gai diren bareak ezagutuko ditugu txiotesia lau maduriker esperimentua eta bagoaz traolekin. Aurrera goaz. Bareak bak estratega dira. Bizitzaren hasieran energi soberakinak hazkunde somatikora zuzenduta daude. Bigarrenean dena ugal aparatura. Zeran da posible hau, ez? Hazkunde somatikoa moteltzen hasten da ugal aparatua garatzen hasten denean. Euskal Herriko kostaldean udaburuan edo gertatzen da aldaketa hori. Bareak hermafroditak dira, aleberak ahalmena du espermatozoideak eta obuloak ekoizteko, baina ez aldi berean. Hermafrodita sekuentzialak dira. Zer da hori? Lehenengo harrak dira eta gero emeak. Errute sasoia iraia hasieratik abendura arte luzatzen da. Kumeak udazken eta neguan zehar jaiotzen dira. Hementxe dakagu. Asinkronia handia dago populazio bateko barek arrautzak erruteko unean.
urrengo belaunaldiaren biziraupena bermatzeko estrategia oso ona da. Urtebete inguru bizi dira eta jaiotza pisua 1000gatik edo biderkatzen dute. Beraz, asko jateaz gain, etekin handia ateratzen diote jandakoari. Argi dagoen moduan. Eskerrik asko, Jesus Mari Txurruka, Txiotesia Lau, Maduriker eta Esperimentua. Bueno, onarte gure solasaldia. Jesus Marik espero dau galdera erantzunak eukitzea gero zerbeza bat hartzen dugun bitartean, bareen inguruan, así que ez lotxatu eta galdetu. Eskerrik asko danoi. Iritsi da ja, sari banaketa irabazleak nortzu diren eta esatea. Badakizue parte hartu duten txiolari guztien txioak aztertzen, baloratzen, irabazlean nortzu diren jakiteko eta horre bazten, baritu dira 5 kide, 5 epaimaikide. Eta, izan dira Asier Sarasua, Pilar Kaltzada, Iñaki Alegria, Uxune Martínez eta Josu López Gazpio. Eta, lehenik eta behin, eskerrik asko lan hartzearren eta hain ondo egitearren. Eta, ona etortzeko eskatuko diet, 3 urreratu dira, sari banaketara. Beraz, Uxune, Josu, Iñaki, etortzeri baduzue. Txalo bero bat. Nik lehenik eta behin galdetu nahi dizuet apur bat nolakoa izan den epaimaikide izatearen esperientzia. Izan ere zuek lehenengoz izan zarete txiotesiko epaimaikideak, 5 ziren nobatoak, ez? Eta nolako esperientzia izan den, lanak zer iruditu zaizkizuen, zaila izan den, ebaztea nortu ziren irabazleak. Apur bat esperientzia kontatzen badiguzue. Esperientzia izan da zirraragarria, egia esan oso lan interesgarria da. Aipatu behar da, aukera ematen duela ezagutzeko sekulako lan interesgarri, bizi, harrigarri, batez ere euren protagonisten aldetik, ez? Inbertsioa egiten duten ikertzaile horien ahotik ezagutzea. Eta bestalde, esan behar dizuet ere, urrengo parte hartzen duten epaimaikideentzako kirol estremo bat ere badala. Muturreko kirola da. Izerditan blai usten zaituen kirol bat. Zergatik, hain interesgarriak dira gehienak eta kosta egiten dela. Denak nahi dituzu saritu eta ezinezkoa da. Eta orduan, kirol estremoa ero muturrekoa da. Eta orain lehenengo emango dugu txiolari originalenaren saria. Eta horretarako Iñaki, lehenengo zergaitik hautatu duzuen edo, eta gero izena botatzen baduzu. Ni hasi nintzenean esan nun, hau ulergarria dena ezingo dut, zein den oso zaila dutzen zai, baina originala hau erreza izango da, egongo da baten bat alako multimedia eukiko duna, eta jendea original izaten saiatu da, argi eta garbi, denetarik egon da, eta egon dira audio, bideo, gif, bertso, antzerki, gauza gehiago egon dira, mapak, eskuzko marrazkiak, errezetak, eta gauza gehiago. Eta oso zaila jarri zen, eta finalista oso onak egon ziren ere, eta azkenean irabazi duna ez zeukan multimediarik. Baina, zeukan, esango genuke, antzerki modukoa, elkarrizketa bat, eta oso originala ere izan da, behintzat gude arlotan ohikoa da tesiaren izena oso gutxia izatea. Eta honen izena da J.P. Sartre. Eta irabazlea, hemen daukagu,
Juan Madi Agirreta. Zorionak. Bueno, aurreko urtean ere parte hartu nuen, eta ariketa polita iruditu zitzaidan, eta aurten berriz ere parte hartu dut. Aurreko urteakin konparatuta aurreko urtean bai sartu nituen irudiak eta gauzak, aurten ez, aurten elkarrizketa bat jarri dut, 6 itxiotan, eta bueno, aurreko irabazlearen gomendioari jarraikiz, saiatu naiz egiten gaiari buruz ezer ez dakienarentzat azalpena ematea, eta horregatik jarri nituen 2 pertsona hizketan, bat tesigilea, ni, eta bestea gaiari buruz eta ez dakien norbait, bere laguna eta elkarrizketa, gertuko elkarrizketa bat, eta hori, eta irabazi dut. Zorionak. Bueno, eta orain txiolari ulergarrienaren saria emango dugu, eta Josu, esaten baduzu portxoa zergaitik hautatu duzuen, eta nor den? Bueno, txiolari ulergarriena aukeratzea zaila izan da, hainbat aukera egon dira, baina aldi beren, nik uste, ados jartzea erresa izan dela, eta, bueno, aipatu beharreko gauzen artean, bai dela garrantzitsunetakoa, txiolari honek izan duen sintesi gaitasuna, gauza asko kontatzea hitz gutxitan, ezakit 300, 500, 700 horrik izan dizaken tesi bat modu zehatz eta zuzen baten laburtzea 6 txiotan, ez? Eta hori da zuzen zientzia komunikatzeko arazotako bat, ez? Sintetizatzea, laburtzea, baino zehatza izanik, eta horregatik aukeratu dugu irabazlea. Eta irabazlea da Ipar Atlantikoan eta Artikoan iraganeko itsasondoko korronteak temperaturen azterketa foraminifero bentonikoak erabiliz. Eta egilea da Naima Elbani Altuna. Bai, bueno, Naima ezin izan da etorri, Norvegian dago foraminiferoak, eske kostatzen zait izan ikertzen, eta bueno, bere ama etorri da diploma jasotzera, Ana Elena, igotzen bazara gora. Eta, bueno, ezin zideken ez egon, eskatu genion Norvegiatik hitz batzuk bidaltzeko, eta bideotxo bat bidali digu, eta hemen duzue bera. Eta ezagunen bat kaixo guztioi, eta ezagunen bat badago hortik. Sorpresa. Bai, bueno, lehenik eta behin asko sentitzen dut bertan egon ezin izateak. Pena handia ematen dit. Ekimen hau asko gustatu zitzaidalako sorpresa ikusi nuen Twitterren egun baten, eta baten zen nago, egingo eta ariketa ikosteko abertzean urtatzen den, eta niri asko kostatzen zaidalako sintetizatzea orokorrean. Eta bueno, tesianik ingelesez egiten dudanez, eta hemen bizitza ingelesez egiten dudanez, asko, bueno, ez baino esfortzu doblea da niretzako zientzian, terminologia eta, bai, uste dut zaila egiten zait batzutan zientzia euskaraz egitea. Horregatik ireki nuen Twitterra eta horregatik ireki nuen ere, bueno, hasi nuen ere txiotesiaren ariketa, ez? Bueno, ariketa hori egiteko aitzakia sortzeagatik, mila esker antolatzailei, eta mila esker nire familia eta lagunei pazientziagatik hurrengora arte, ez? Eta, aurrera. Bueno, ja, Naimak esan behar duenak, baina ni naiz pixkat txurrukaren denporakoa. Handik ibili ginen, eta doife, bai,
Naimari asko kostatzen zaiola sintetizatzea, eta txurruka kontatu ditu hainbeste bitxikeria guztien, ni testigo izan naiz, testigo presencial, placer bat izan da, euskeraren izan nuen aukera, nik ikasi nuen biologia, eta izan nuen aukera Jose Ramon Etxeberriarekin fizikako azterketa orduan euskera zeitzeko, baina horrela ez, lehengo mailan. Eta placer bat da ikustea nun gauden orain, ez? Batzuk esaten dute ezer ez dala aldatu. Eta gu behintzat testigo gara hori ez dala horrela eta placer bada, benetan. Naleinak esandakoari ezin zaio ezer gehiago erantzi. Hori da laburpen oso ederra. Bakarrik esan, honekin ere atzo Naimak esaten nostan, oin saria komentatu du Tronsonen, San Unibertsitatean. Orduan honi esker ere batzuk hasidia enteratzena, baina ze da hori, ze hizkuntza da hori, nondik dator. Hain arrakastatsua da ere, hortan ere ari gara, ez? Bueno, eskerrik asko da noi, Ezagunen bat da. WhatsAppetin da, berakin. Bueno, esan dakoa, eskerrik asko da noi. Eta, orain saioa amaitzeko, modu borobil bat iruditzen zitzaigun, izan bada berezia Txiotesia 4, izan da bere abesti propio izan duelako. Eta, zer esango dizuen eskak, eskerrik asko opari honengatik, artista batu zarete, Iker Gazteak, esan izuen artista hutsak eta denetarako balio duzue, Ixa taldeko ikertzaile bi, eta eurek jarriko dugu horre abestiaren letra, danok abesteko, orduan Oldatz Pérez de Viñaspre eta Begoña Altuna, gora! Hasi baino lehen esan behar dut guri ez digutela jasaririk ematen, zebein 5 minutuko eskerrak emateko bideo bat egin genuen eta saturatu genituen. Ordu nahi dugu abestia, baino azkarrago. Bai. Bagoaz. Badakizu zer den hau, hau da Txiotesia 4. Badakizu zer den hau, hau da Txiotesia 4. Ikerlari gaztea, zientzialari txitrebe, zure lanaren berri, izateko zain gaude. Ona dena beti on, laburra bada hobe, zure tesitzar hori, laburtzeko presaude. Badakizu zer den hau, hau da Txiotesia 4. Badakizu zer den hau, hau da Txiotesia 4. Sei txio zure aurrean, ondo entzun alduzu sei, karakteretan duzu, 280. Bider sei! Estekak irudiak, gehi ezazki ezu gehi, epe muga izango da, hilak duenean hogei. Badakizu zer den hau, hau da Txiotesia 4. Badakizu zer den hau, hau da Txiotesia 4. Honen
bazaude, pentsa ezazu lagun, ea ikerkuntza nork, hain ondo pagatzeun. Badakizu zer den hau da txiotesia lau. Badakizu zer den hau da txiotesia lau. Ez izan banagia, ondo dago saria. Ez zaizu hainbeste kostako, ez alda hori egia. Badakizu zer den hau da txiotesia lau. Badakizu zer den hau da txiotesia lau. Orain Maduriker. Ez da bertsio osoa izango, gogoratzen duguna bakarrik. Bai. Bueno, eskerrak eman nahi dizkiot, nola ditzen da tipo hau? Nola ditzen da? Joder, despacito egin zuena. Bien, bueno, tipo horri. Berak egin zituen arreglo guztiak, guk bakarrik letra. Bai, ez nazaudete goizeko saioetan, atzo era amaiketan. Ez duzu baten ez aguantatzen, alde zarreko tabernetan. Bai, gartzen ari zarete zuek bai, baina zaudete gaztetasunez blai, naiz kongresua hartu duzuen lasai. Bai, zuek hain jakitunak zaretenez, kupida izan ezazue mesedez, galdera kabroi gehiagorik anez. Maduriker, zuengatik ez balitzai Maduriker, zer egin genezake ai Maduriker, zuek gabe hau elitzake posible. Maduriker, zuen sustraietako adarra gara, ta ikerkuntzan galtzen badugu iparra, Iñakik ez du bostuko inoiz bizarra. Jarri ditzagun lanean 11 neurona, kantuz baga, kantu ere, ikerketa ez da broma. Euskarazko ikerketan izan zineten lehenak, zuek zarete eredun, ta bidegile honenak. Maduriker, zuengatik ez balitzai Maduriker, zer egin genezake ai Maduriker, zuek gabe hau elitzake posible. Maduriker, zuen sustraietako adarra gara, ta ikerkuntzan galtzen badugu iparra, Iñakik ez du moztuko inoiz bizarra. Maduriker. Bueno, hau eta gero, ezin da ezer izan. Eskerrik asko neskak, eskerrik asko parte hartzaile guztioi, eskerrik asko bira, kulturguneari ere, hemengo atea jo genituen, Bilbora etorri nahi genuenean, eta eskuzabaltasun guztiarekin hartu gaituzte. Eta, bueno, orain hartu tartetxo bat eta tragotxo bat gure kontu, bai? Eskerrik asko.